zelan, kokoteraino, ez da? Bai, nire bai, azkenean begira. Bai, begira egia da, bai. Fortnitea, bai. Ordo da. Rick Astley. Osea, Fortnitea super mega modernoa, eta gertzen da, osea, Rick Astley. Baina zuek ulertu alduzue, Zuek ulertu alduzue nola izan deke posible? Rick Astley, que fuerte, Mari! Zer egin behar da? X. Ze ondo Fortnitean, orain zer? Pues dago kargatzen sartzeko partida. Kargatzen dago, kargatzen. Ze kargantea den jokua, orain ulertzen dut, zergaitik egoten da nire semea horren beste denboran. Eta egia da, esaten du, kargatzen ari da, ze kargantea Fortnitea benetan, Solamena. Kargatzen ari da, onarte kargatzen ari da. Kargatzen ari da, bai, kargatzen! Baina noiz arte, Zaten txino! Orain zer egin behar da? Erori. Ze divertigarria! Eroriko naiz. Hola, erortzen ari naiz, Bai. Mugitu kamara. Bai, horrela, baina asko, Ke mal. Eroriko naiz uretara, Bueno, da igual, erori hor eta pika. Venga. Bueno, erori naiz eta orain ari naiz pikatzen. Que ez el pikatzen orain. Ez dago zer pikatzen orain. Bueno, begira, hau izan da nire lehen Fortniteko txanda. Begira zuez esperatzen nagoen. Ei, zuek, eutxi gogor, me cago en la eutxi!